Musika soinu urbanoak, ala nola, reggaetona, rapa, trapa, afrobeata eta beste. Gaur egungo bertako musika estenan geroago eta eragin eta jarraitzaile gehiago daukanak hartuko du aste honetako Danbakast saioaren zati handi bat. Horretarako gonbidatu dugu Anixe Uribarren musika mota hori lantzen duen arrasatearra. Arekin batera izango ditugu kaleko musikaz berbetan Martin Errasti Tata eta Inigo Biain ere. Aiert Alberdi eta Nerea Loron La Furiarekin egindako erreportajea dastatuko dugu eta Danbaka musika lehiaketaz ere ariko gara zela ez. Izan ere Ondare, Maider Mimi, 721 Gogor Gabiltza eta Banana Shake izango dira seminarixoko agertokian Danbakaren 4. gauean. Az dadila musika. Kaixo musikazale, egungo estena urbanoa eta kontrakultura edukiko ditugu izpide bestiak beste gaurko Danbakasten ahaztu barik, nola ez, Danbakaren 4. gauaren bezperan gazela. Kaixo Inigo. Kaixo. Kaixo Martin. Aupa. Kaixo Anixe. Kaixo. Bueno, gaurkoan, musika urbanoa edukiko dugu izpide, kontrakulturaz bebiliko gare, Danbakaren 4. gaua badatorla ahaztu barek, baina Anixe gonbidatu moduan zatoz, guretan badakit, ondala gutxi, Ziorla Fest jaialditzen egon zarela, ze moduz joan da? Bai, izan oso ondo, jende mordo bat urbildu zen, enagoen esperoen beste jente gotia, arrasaten abestia niretako da oso emozionantia, eta sentiru nintzen, musakolako batzordeko jendeakin super arropauta, tratau zuztien super ondo, gero lehengo aldiz egon nintzen gainera, Txominekin, DJ-a. Txomin bai, ni norbelen jutenaz nire lagun batekin, Aitorrekin, baina ben lanian dago, eta ezin zan etorri, eta Txominekin, eta superrondo, nagoen apur bat urduria berzien lan urte emizan, eta oso ondo pasan. Osa, pasazen egon zirez, lehenengo aldixak DJ-ekin, eta gero aparte zure jaiotorri zen jotiak berezizia dela, ezta? Osa, berezizia eukizaren, baina ondo urten zen, ezta? Bai, ondo urten zen, eta gainera apur bat, zelan, oin, proiektu berri batekin abien eta holan, apur bat aldatu do showa, eta niretako ausartau, edo apur bat aldatu egin dute oin arte itzen dute modura, eta orduan lehengo aldizia zen holan itzen hauena, eta egizia zen bastante arro, bai, urten zanekin, bai. Lehengo aldiazko, eta esan duzu proiektu berri batekin zabitzela, zerekin zabitzezko hartien? Bai, justo ontxe atrabiot EP bat, azaroaren 27an urtengo da, eta dauko izena Paranoia, eta esango nauke dela igual oin arte indoten lanik landuena edo gehiago landu dutena, indotau bideoklipa abesti bati, 5 abesti dauko, dau apur bat musika urbanoa da, dau reggaetoia, askotan reggaetoiak minitzen hau belarrira, jendia itxotan mina. Reggaetoi asko daz, edo... Bai, nik itxo reggaetoi tropikala, baina ez dut itxe makarri reggaetoia, baina askotan esate dut, bai, reggaetoia itxen dut, hasieratik esaten dut, porque jendia minitxo zara belarrira eta jakola guztaren plan reggaeton, hacer reggaeton, plan ez. Eta orduan hasieratik esaten dut, baina beste denboa bebai itxo dut, ontxe Detroit Trap, ez nauen ezautzen genero bat bebai, deskubrirun nauen eta horrekin bebai nauen abesti bat guztagaten amordua, eta apur bat hori landu dut, nik uste dut asko, konparauta oin arte indotenakin, ze oin arte itxen hauen singelak atara, eta sin más, abesti bat eta atara, eta ointxo apur bat gehiago pentsauta, zentzu bat emunda edo, saiatuta, baina ez, da un poco nire bizitza bastante montaña rusa. Rusiar mendia eta haue bai, epia bebai. Eta hori estetikoki bebai landu dugu bastante, erropa aldetik eta holan. Eta posik nahu maitzakin eta daukot hori bideoklip bai publiketako guaia. Aipatez ez tezu nona gonbidatu horretik ibilbide luzerik ezauketzula, apur bat musika urbanuen baina jasu bakarrik entzun da, ikusten da, nahiz eta denporan akaso ez izen ibilbide luzia zuria, badauketzula gauzak nahiko garbi, eta, hobetzen zabitzela, eta posik, ilusio bisakin, ez da? Bai, ni oso posik izan. Ederto. Bueno, Tata, tertuliakide moduen zatoz, musika urbana, aitortuko dut ziete ikusentzuliei gaurkoen ikasteran atorrela baten. Bueno, nik bebai beti.
Egungo estena urbanoa, denboratxoa badari duzula, zela bizi dozuzuk, zelan dago estenia zure inguruan, zer esango zinuke, estena urbanoari dagokionez? A ver, estena urbano, nik uste bai, matizo binbida lapuru bat zelan estena urbanoa. Guazen ondo definitzera, guazen ondo definitzera. A ver, nik ez dakit, oza, ez naz elu jarbesta, baina nik uste dute musika urbanua o genero, porque no es género urbano, oza, musika urbanuan barruan daz genero mordo bat, oza, nik uste dut musika urbanoa ez dela berez genero bat, ez da apur bat orokortu unas siglas o no siglas, baina, bueno, hitz bat, orokortu itzen dagoela apur bat, guk itzen dagoen musika dana, igual a nivel periodistiko bai bada apur bat hori dan englobatzen dagoen hitz bat eta azkenian zuendako da apur bat errezagoa, ez? Hori da, biharra da azkenian eta holan da. Baina, ez dakit, musika urbanoan nik uste dut beti da nik egon dela. Nik uste dut punka bai dala musika urbanua, ez? Porque como tal se da música urbana, o sea, urbano se da herrikua, no? Urbano, bueno, igual de ciudad, urbano, lan jartzen magari apur bat, baina bai, eta gaur egun musika urbanoa ja hitz egiten apur bat gure musika motai dagokionez, ez dakit nik uste dago bere epoka honenian, azkenian janin dau beste musika, bueno, konturatu da jentia hori dauela nagusi gaur egun Euskadin, eta ja ondala bastantetik Espainiar mailan. Ze hona beti tardetan dago, hitzen gauzak, dago lan. A nivel de moda, de musika, ez dakit dana. Ez dakit ontsa ez dute aurkitzen adibiderik, baina... Adibidez, goguen dauket, eta indela ez asko, hemen Iagoa Domingok eta beste Xagobi Gorostirik eta lankidiek reportaje bat inzabela urbanoaren loraldia, eta urte batzuk pasau die, eta akaso ez, eta berrixak dien formatuek askotan, bueno, igual efervescentzia bat edo iraupenik edukiko ez leukien proiektuak, eta argi geratu da musika urbanoa hemen geratzeko etorri gala, eta loralditxa bizi dozula ondion, hori bizi dozu bezuek. Bai, nik uste baiet. Nik uste bai, loraldian bizi gare, baina bai landu, horrek ez daukentzen, ez tozula landu bihar zure musika, eta beti nik uste hori zaindu enbidala, eta enbidala produktu bat kalidadezkoa, eta zainduta dana, eta zure con amor y cariño, ez? Itzen duzun, como haces unas lentejas, igual, ez? Onak izateko bide duzu dediketia denpora, eta ez itxia dana deprisa, corriendo, porque gaur egun bai ematen dau ja, hori, atera biozula beti, nik atera dut adibidez, urteko otzaian disko bat, eta ja muten dau ja, artera nabela bendala 3 urte, ja kadukauta dauela. Eta apur bat hori zaindun bidan ikuste dut, artista moduen bai, bakotxak bai itzen da gure dagoena, ez? Ateratzen bozu disko bat otzaian, eta aiatzian ateratzen bozu beste single bat, osea, como que ja zuk nahita ez bakaduko bitxo zure musika, ez? Eta, bueno, nik uste dute ez tala egon bihar prisaik aterateko gauzak, ez? Biatu bida ondo itxia gauzak, nik ustez, Ederto, azkarregi bizi garen gizartia azkarregi bizidan einien, musikan beran eragin euki da, eta horri dan bakaz bideo podcastea megaladeko konsumo lotura aldatu dien, eta horren guen hitz egin zen dugu, Inigo Biain, tertuliak ide modua esatoz guen, akaso, zure estilorik gertukoena estan musika urbanoaren, gero hitz egin dugu kontrakulturaz, zuk musika urbanoaren debago jenien, seguramente lehenengo izena etxepe etorriko jaku, segurunik geixin hori, zela bizi zen duzuzuk, seguramente igual kanpotik, baina zela bizi zen duzuzuk urbanoak bizi dauen loraldi edo danadalako. Bai, egisa esan niri nahiko arrotza itxesaten estilo bat da, etxian alabian bitartez jaso duten kulturaren esparru bada, eta, bueno, rockero moduan, hasieran betik, prejuizio batekin, konturak eta naiz ni eta nire inguruko jentiak, baina, karo, gero hausnarketan hasten zara, eta, erauntako
ez dakit, genero berrixak sartu dian bakoitzian, negia urtetxo batzuk badakot, eta ikusi dut aldaketa horreik, eta betik, ordura arte horre ondianek, betik mesfidati edo begiraketan daue, genero berri horreik, betik oso zentzu kritiko batetik, eta egisa esan, ez naiz jarraitzaile, baina bai kuriosidade batekin bentzet, ikusten dut, porque gaztiak horrekin datoz. Orduan horreri bizkarra emutia da, realitate batei ez begiratu gure izatia. Eta batez be, kuriosidadiakin eta naiz da jarraitzaile ez izan, ikusten dut, inguruan gailentzen dabilen zerbait dela, ez? Eta askotan, hori be ikusten dut, ez dakit, rockero sarrok edo apur bat, nola baztertzen gaituzten edo, sentitzen du, ez? Hori, baina, modu natural baten, ez dakit. Zuek oso irakurketa iraino, Anixe, sentiru dozu mesfidantza hori, ez dakit beste estilo batzuk gaur egun, debagoien eta debagoien ere karritxa, hemen nagusi izen diren estiloak, punk rocka, punkoia izen diren, edo rock and rolla. Ikusi dozue, zuek plasia hartzegerako orduen zailtasunak, kritikak, zela bizi zen dozuzuk, personalki? Bai, basauten alean, askotan sentiruten dut, igual musika mota edo musika urbanua edo igual gehiago reggaetoia, ze urbanua da hain zabala. Hain zabala. Itxemozu rap, igual dago aspaldi xautik eta dago beto ikusi, itxemozu ria reggaetoia edo reggaetoia antzerakoa dan zehose, ja esaitxuela zer iso hartzen, orokorrian igertzen dut, edo nik beti entzutot komentarizio iguala da, nire jauztan zure musikia, baina Sabitz, ole tu, en plan Sabitz a tope. Vale, okei, ni nazpaten zure gana esaten, ejatela guztetan. Eta nik uste hori dela bai, tipo reggaetoia itxeotelako eta daua gaizki ikusi eta hain orokortuta hori, natural urtetza jatzula. Nien oie punka edo ez dakit edo zein musika estilo itxen dauen pertsona baten gana esaten, ole tu, baina jauztan ez zure musikia, plan, Bai, da, besan idazteko modu bat, zuegitako hori kritikatzia, bai, ez? Nien etxagot esatia, aunque sea, que te digan, eta sincero esatia, ze jau estetan, baina ez esatia, dago superondo, eta gero esatia beste bat egin. Baina esatot, nire ustez hori dela reggaetoia itxegotelako, Ja. Dauelako hain gaizki ikusita. Eri be, bai, ez totin reggaetoia oendion, baina, bai etorri da gentia, no soy muy esto, pero pues ondo, que me entra por una y me sale por la otra. Baina hori nik uste dut, genero danekin pasau dala, punka sortu zanean, los rockeros sinfónicos, virtuosos, esaten nahi. Ez que hori da gauza beti pasau idala. Beti da gauza kaldatu itzen die, eta bere zu gaztia zitzen nien, zure gurasuek diria, ez da hori da, soniu zarata hori ze da, igual, berdina. Azkenian da nik usto da kontesto falta, porque horrek gauzak ulertzeko eta musika bat ulertzeko nik uste dut, egon bizare hor sartuta, kulturalki, kontekstualizau inbido zudana ondo, porque azkenean entzutia bakarrik soinu bat ez, eske soinu horren atzian dau kultura bat, dau eskodigo batzu, daz estilo bat, dau moda, daz gauza asko. Orduan nik uste dut, ematen mozu iritzi zehozen gan, errezena da esatia, esto, no sé qué, eta ez, emun aukera bat, eta saiatu ulertzen, eta gero horren hostien, ez bajatu guzteta, es totalmente respetable, azkenean para eso están los gustos, ¿no? Bai, eta helduko da momentua gainera, zuek be urte batzuk berandu, beste estilo bat sartuko da, eta zuek ziko indakotzen ditu. Claro, baina ez da izango zan oso aspergarri. Argi. Bai, eta de hecho, saio honetan bertan aipatu izan dugun kontu bat, nostalgiaren kontua, eta txosnetan kortatu entzutea 2024an, oraindik ere, pasau dionien 40 urte, 39 urte lehenko diskoa eta zebendik, apur bat, zerbait berrixa, aberasgarrixa dela beti. Eta, reggaetoiak beti ukidaban berbea madarikatu hori, askotan matxismoa dala, eta ez dala, ze zaila da norri bueltia mutia, ez da? Bai, nik uste hori dauela katalogautaia reggaetoia matxista, orduen daukogula kriston retxazua. Eta
Eta azkenien, egisa da, 2014an, 2013an, entzun dugula, ni urtenaz, 15 urtetik, ez dakit zenbat urtetar arte urtena zenien juergan, beti entzun reggaetoia tabernetan taulan, juten itzenien Elgoi Barrera taulan, entzuten mordu reggaetoia, zauen beti hor. Eta egisa da letrak ziela bastante machistak. Mezke, horrek ez dago esan nahi reggaetoia itxegatik machista izan bidala. Esan gurot, Euskal Herrixan bai musika tradizional mordo baten letrak machistak izan die. Eta Espainia mailan itzen dien edozein musika estilotako bai letrak bai aldia izan machistak igualmente. Orduen baina bai egisa da, guk entzun dugula Latinoamerikan indan igual gizon batzuk indauen musika oso machista betian reggaetoian, eta orduen ja katalogo hau dugulan eta jarraitzen dugulan pentsetan. Eta gero niri mutuzta pixka eta morroa bai esatia, aia, neska bazare reggaetoi itxauzu reggaeton feminista. Osa, es que no tienes por qué, ez daukotu zetan esan nire reggaetoia dara feminista, ni naz feminista, dengot feminista, baina ez da reggaetoia, eta ez da generoa. Ez da, tipo, itxen dau trap feminista, o itxen dau trap, ez dakiz ez. Beloi asko daz, bai. Ederto, Anixe, esaten zu ezta, ontxe bideoklipakin eta grabatzen bizera, badakit eta bestiak beste lokalizazio moduan Monterroan Jauregi xara hartu zinula, ez dakit, iragartzeko modu esazen, noiz ikusi halko dugun, bideoklipak. Bai, piaia urten dagoengo da podcasta urteten danean, así que plataforma denetan, dako izena Paranoia, eta bideoklipa grau ginen Monterronen, grau zauen Eneko Azpiazuk, Eneko Azpiazu izan da zuzendarixa, eta gero kamarak izan die Ibon Carmona eta Mikel Ulli, eta koloria editetan egon da Maite Ponferrada, izan gare, jende mordo bat egon da, lanean. Elkarlana eta izan guratxoak. Arrasatekoa da. Bai, kilometro zero. Total, eta editetan egon da Iturru Restarazu eta Jon Suazu Bizkar, bai. Osea, kristongo bat agrau ginen Monterronen, zati batzuk, eta beste zati batzuk Behialde Kooperatiban, dagoela horre kurtzetatik aurrera. Behiartien ibili zineten hor. Bai, behiartien, total. Eta gero beste, etxango soziedadien dala Arameixo kauso bat, bertan grau ginen ego gozari bat hor jende mordo batek. Irrik asgu ikusteko, eta bideoklipa propio aipatu dutzut, ez da, musikan, edozein dala generua, irudixak beti uki dagoelako, garrantzia, bideoklipen kontu dala, eta esango nuke, eta zuzendu idazue oker banabil, musika urbanoa, zartu dugun kataloga zinu eguala, kaso orokorregi honetan, bideoklipak bereziki pixu auki dabiela, edo irudixak, zer iritzeko zuen, Martin? Bai, nik uste bai, azkene 20 urteetan eta, nik uste beti dani, musika izan dela industria audiovisual bat, ez? Da, maz de audio, da horregatxi dela musika, eta nik uste dut, naiz eta bideoklip bat eta gazta 10.000 euro bideoklipan eta bestitza izaten da txarra, eta orduan hori bai kontuan aukibi da. Laguntzen dagoela, igual, jente gehiago ikustiak o entzutiak, baina azkenean zabitz musika ditzen, ez zabitz ditzen zine o un korto, sabes? Ez digun hori astu. Orduan hori da, nik uste dut da kontuan hori, dala oso importantia, baina zu zabitz ditzen musika. Depende, bakoitzak beberia, eta baina bai. Eta hor zeiritze aukotzue, beste eztabaietako bat, gaietako bat landu izan duguna, izan da, ez da, bideoklipak bai, baina gaur egun bestaldean dagoen hartzaile horrek badauko kapazitatea itxaroteko 3 minutuko pieza batera, edo gaur egun ja gehiago die reel, shorts, irudixak, zangurot, irudixak bera konsumitzerako orduan ez garen azkarregi konsumitzen dugun. Gaur egun nik uste dut, nire ustez da, enputada niretako, depende zu daukotzun habilidadia izateko creador de contenido, porque gaur egun musikaria naiz eta ez da creador de contenido, eta egoten bazare aktibo hau en redes, itxen mozu ikusi zelan grabo duten hau, ikusi zelan itxen irratira, eta niri horri ez jaustetan ez ebe. Hori bakotxak aldauin, obviamente,
itzen horre gauza gehiago lagun ditzen dago. Eta doi, hil zitu, eta, bueno, bakoitzak gure itzen dago gure dagoena, porque ni adibidez, pues nahi zado, eta ber, zan hori, etxera podcast bat, Fatia irratira, pues nik uste dala apur bat, cosas que inbiozu, artista moduen, aldozula, ezin be bai, hori dakoitzak, baina hori, azkenean ja da musika barra creador de contenido, un poco, ez? Eta hori apur bat turbio, no turbio, baina... Sare sozialen mundua. Sare sozialen mundu zabalau. Zuek, Inigo, Amonalekin hasi zinetenean, sare sozialik ezauen. Sare sozialik eta gaur egun deusen gauza geixenak ez zen orduan. Baina esentzia bera mantentzen da, esan gurot. Dana dalakoa, generua da dana dalakoa, ilusio gogo eta sortzeko esentzia hori ez da aldatu. Ez, eta hemen dauz adibidiak, ez? Estilu aldatuko da, konsumiteko modu aldatuko da, aldatu da era bat, baina nik uste sortzaileak urteten jarraiketan daue, de hecho, betik entzuten du ez, industria negarrez, diskorik ez dia saltzen, ez dakit zer, baina sormen aldetik, ez dakit gaur egun baino geixeu inoiz egondan, ez? Nik oinatiko adibidean ikusten dut, da barbaridade basan jente dauen, batzuk talde moduan, beste batzuk, edozein formatutan ez, baina hori, sormena pila badau, eta hori aberasgarrixa hori da. Gero, viejo moduan, eta nostalgia ipatu duzu, eta hori ez, esaten gebena, gaur egun ni old school naiz, osea, eskola zaharrekua. Bai, niretako vinilo bat zan osotasunean, 12 abestiko saketan eben, eta gaur egun ja singela, niri askarrei joatexat, ez? Nik garai baten disko bat erosten eben, eta disko horrek urte bete irauten ostan, eta zan kontzeptu oso bat, eta... Hori aldatu da, baina sormen aldetik, nik uste dut, oso garai aberatzak biziten gabitzela, ez? Ez da tatak bai patu da, ez da zelan, otxaian atararako disko bat, ja, mutuko sensazioa bintzadan, ja, iramita edo kadukauta da. Niretako eta publikoan dago, hori da holan, eta, porque atzo... Estras puntuala. Hori, atzo justo egon zen beharra dizuen, eta famigare duranoko azokara, eta tal, eta ze, presentau jozu, porque diskua, diskua ongurtekoa da, alkora man presentau. Baina noi barrezkakin osa dala beste abesti bat atera dena, eta emoten dagoia diskua atzidan dauela, es un poco loko dana, baina... Baina, bueno, hori azuetxe bertan epea kaleratzekotan egongo zara? Bai, ni ez nau tata dauen puntu baten edo etxepe egona aldan puntu baten, ni nago entxe hasten, orduan holako gauzak ez dut igertzen hainbeste, ze azkenin ez dago eta inbeste audientzia nire musika entzuten, baina bai dauko sensazioa, bai ikuste dutena, gero gizak, los fieles egongo di entzuten. Bai, obviamente, eta depende lo que alargues tu, ateratzen duzu disko, eta gero itxen mozu kontzertuak, zoi esara, beste lekuatera promozioten, hori, depende la vida que le quieras dar. Azkenean dau zure eskuetan, bai. Zure eskuetan. Ados, musika urbanoan inguruan eta hauia esjakintasun absolututik galdetzea gure dutzuet, komposizioa, bai? Oinarriak edo baseak deitzen dut zuena, zela funtzionatzen da? Hau da, artista bakoitzak oinarriak beste bati erosi, zela funtzionatzen da? Komposizioa detik ganitxe zure kasuan, zela funtzionatzen duzu, zela sortzen duzu zure musika? Modu ezberdina da, ez datak igual gero kontauko dago, berak, ez dakizena itxen da, nik normalien itxen dutena da, bueno, lehenengo abestixak inauena izan zen Ode Tualet, eta inauen Niraneakin, dela hoian, fan artistikoki, etxepeko kidea, hori da, eta abesti hori adibidez inauen densokin zerotik hasita bere estudixuan, lupak eta soinuak eta entzuten, eta aukeratzen, eta momentuan berak produziru zauen beat hori, edo oinarri hori, eta holan inauen Ode Tualet, baina beste abesti danak indot erosita basiak. Erosidot basiak normalin YouTubeetik topauta, eta gero gainetik sortu melodia eta letria. Eta gero beste justo intxe pian adibidez, banaukon
ja fitxauta ideia bat YouTubeko abesti batena, eta bidali notzan Maida dala, HPM bai biltzen den produktoriako eslia, eta berak inzustan basia, eta sartu genitxun bebai Jon Garzia gitarrista dela tatan gitarrista bebai. Jon Garzia del Val, Garf, vale. Ekiko demaka horten de badauko guna, bai. Ukelelia eta gitarria, adibidez base baten, Denson estudioan dana grabauta. Hori normalien itzen dut nik erosi basia etxian sortu ideia, eta gero fatenaz Denson estudiora grabatzera. Baina tatak igual diferente itzen da besta. Azkenian da, hori, edaz modu asko, depende abestisa, igual, daukotzu ideia bat, inspiratzen zare abesti, sortuta dagoen abestin baten, adibidez, azkenengo abestixaren gauen barrezka, da, musika urbana tiene poco, en sí, a nivel de género da, es un stoner rock, atorri zala Malakias, nire etxera gitarriaz, zinzauen en la línea de guitarra, ninkin nago melodizia, gero sartu zaren bajua eta dana ordenadores, gero grabau gauen baterizia del Toni Mateos, dala tipo bat... Dala tipo bat... Iztaki Madrilekua edo, dala baterizia, eta zuk ordein itzen dutzazu, iztakizin laro gehi pago, así, que sin más, eta dauko bere estudizua, te graba... Zuk bidaldi ditzazu ordenadoriaz segurosun, y te hace una versión igual, eta gero beste bat, con los arreglos que le metería, eta... Daba dana bastante instrumentalizauta dauen abesti bat, justo hori horan sortu gauen, gero daz beste batzuk adibidez nire diskoan dazen abestixak, diela berzino bat, da berzino bat del Blanco, Luciole deitzen abestixa, dara nire abestixa deitzen da Si muriera esta noche, baina da iguala, apurua letri aldatuta eta gazteleratuta. Daz modu asko nik uste dute sortzeko, igual gero zase menditik buelta bat emoten, eta etoten jatik melodisa bat, eta punta ditzen dozu, nik tiro mucho. Notas de voz, y tiramos de eso mucho. Eta gero ontsasenaz gitarria joten behar, eta justo amarratzen musika gunean, eta klasietan sortu dugu abestixak, hori, daz modu asko. Ze ona, bale. Danbakan, bertan be, lehenko edizionetik, 2008-tik musika elektronikoak eta bai, eukizabela presentzia, seguronik punk rockak, stonerrak eta beste estilok presentzia duxa, baina 2008an, bosgarren edizio eta bergaraziko seminari iso ekarri ginonean, bertan etxepek bai eukizabela presentzia, eta esango dugu, eta gogoen dauketen moduan publiko aldetik, jende geixen, ez dakit, baina bai jende geixen mugiarazi zauen proiekt proposamena izan zalat, hori uka ezina da. Orain, baina, reportaje bat egimungo dutzagu paso, 2022ko Danbakan elkar ezagutu ziren Nerea Loron La Furia eta Aiert Alberdiren inguruko reportaje bat, Aitziber Aranburu Zabala kazetari xakina. Nació una canción que nadie va a cantar en el Dorado de Bogotá. Nadie va a venir a visitarla, no tiene patria ni potestad. Inorezoan kanta bat, akaso bizirik ez dagoena, nork entzungo zaitu laztana. Nork auzoak ez bada. No sentirá suyas tierra ni idioma, jamás portará un pasaporte. Nunca vivió en una casa caliente, no hay quien la parte de ese no lugar. Nadie la va a venir. Kaixo Nerea. Kaixo. Ze moduzauz? Ondo. Bai. Aiert dozue albuan, ondala 2 urte zineten ezagutzen, baina on bata besteari aizpa deitzen dutazue. Bai. Laguna baino gehiago zarete. Bai. Nire ustez bai. Bai. Eske hori ez dakizelan azaldu, baina da, hori gauzak gertatzen dira holan, ez? Eta zu hasten zara argi bat ikusten, eta gero hori joaten da bere bideatik, eta hori gertatu zait. Lehenengo momentuan harrapatu zen joan Aiertek, zergatik? Ze topa usauen? Behitxu, Aiert atera zan estenatokian, Danbakako estenatoki gainean, eta nik, de hecho,
esan nuen, nire kideeri, badaukat el ganador. Osea, eta esan gauza fribolo bat. Osea, esan, ze aiert atera dauenean, nik aldote ikusi hor, ze zeukan bera barruan, ez? Ze bera da animal politiko bat. Eta bera ateratzen zenean, nik hori ikusi hot, ze bera dauko bere gainean jarrita hori. Zuk lehenautik ez dautuko zeben furia, eta pentsatzen dute izango zala, ez da referente bat, bueno, ezagutzen zauen aiert? Bai, ezaguketan eben, bai. Baina gisa da, enebela jarraiketan, bai nukala horre admirazio edo puntu bat, referente feminista bat edo presentzia feminista baten forma zalako azkenean euskal estena, baina eneukan egizia zen nik rapa berokorrean ez dut, aurretik oinarte, oso ondiok estilotan be oso kategorizauta gauz, eta rapa eneukan ondiok izpide, eta orduan eneukan ezagutza oso klaruik ez horti, baina egizia da, behak izaten dauen ari da, izan zala momentuko... Bai, garri zeben zupe gertutasun hori. Bai, euneko unian, bai. 2 urte pasau die, marrezkero. Eta oina, furia ez dakit, baina nik bere amapunteko moduan, madrina moruan ikusten zaitxut. Hola da. Eta ez da dinagatik bakarrik, Bueno, eta dina... Baldin bada, bai. Ondo dau. Bueno, ez dakit. Hori, bai, zuk esaten duzu baietz, bai. Eta oso garro gainera, bai. Osea, ni pentsatzen dut, que lo que bakoitza lortu du partekatu behar da. Bale. Osea, nik gauza batzuk lortu dut edo leku batzuk edo bizibilidad batzuk, eta hori ez da niretako, nik ez dut nahi fokua a mi persona, como la Pantoja, ni nahi dut lekuak hartzia eta partekatu hori. Eta nahi dut partekatu nire jendeekin eta zer da nire jendea kasu honetan, eta nik uste dut que en todos los casos nire jendea da disidentziak eta jendea norma heteropatriarkal horiek apurtu duenak, ez? Eta aier da un ejemplo maravilloso. Eta gero, hori lotuta dau, pues con una calidad humana, que niretako da indispensable para recorrer bide guztiak, eta aier dauko dana. Ezken nik ustot, esaten ebinan arira, azkenean pasau dana dala, adierazle oso garbi, elkartasunak eta maitasunan arteko erro igualaz, ez? Azkenean erro iguala dakoia, edo sustrai iguala dakoia klase elkartasuna dala zira baten batu eskunak, eta gero erro berroretatik norabidetzen den edo hartzen dauen edadura hori maitasuna bihurketan dena eta bestela barreman bat bihurketan denez. Gero niretako, nik badakit ze zaiak diren musika industriaren bideak, eta gehixau jende batzueri, ez? Normala bazara, bateak batzutan irekitzen dira zure atu paso, no? Vale. Baina beste jendeeri ez. Aier, eta dibidez, furiak zerre mundotzu zuri? Nik uste dut, esan duen hori dela elkarren mugarena. Ez hainbeste igual modu... ez dut ikusten aldebiko zehose moura, ez alde bateko norantzan doian zehose moura, baizik eta elkarrekiko sortzen den zehose kolektibo moura, ez? Ta nik uste dut hori amundozkuna bisoritan eri, bai, ez? Maia horretan, ze individuala, nik individua ez baldin bada sustaraiekin, ez dut sinisten hortan orduan. Oso, batez be sostengua, batez be urte asko musikan, eta egisa bai, nik uste dut beti egisa eta beti
Zintzotasuna. Bai, zintzotasuna hori da. Bai. Hori da. Eta zuri? Ba, neri eske egia be bai. Osea, eta ez dakit zelan esaten den euskeraz, pero claridad, osea, argitasuna. Bai, osea, bera oso argi da. Vale. Oso inteligentea da. Eta dauko eta segurtasuna dauko be bai. Hortxe, nire Aloron La Furia eta Jartal berdin, elkar ezagutu ziela, eta hau aipatu izen dugu, ez da inigo eta saio honetan behar aipatu izen dugu. Danbakak emuten daben gauzetako badala, ez, elkar ezagutze hori, kasu hau, esango ginuke ez dala oikoena, elkar ezagutzetik, elkar proiektuak egitera fandielako, eta hori ederra da, baina Danbakak badaukola hortik bai, ez da, elkartzetik eta taldiak ezagutu, elkartu eta zerbaitan komunien itxi, ez da, hori da. Bai, hori da. Azkenian, beste modu baten akaso, espazio berdinean koinzidiuko ez leken artistak, Danbakak bai lortzen da horrek danak elkartzia, eta komentaiten gebena, aurreko Danbakaz baten gero hortik, ez betik, baina sortzen dira, bira baten bitaldek hainbat kontzertu elkarrekin itia, edo ezagutzia bera bakarrik asko da, bai, porque Bergara, Arrasate, Oñati oso gertu gauzen herrixa gara, baina bakoitza bere burbujatxuan bizi gara, batez be Oñatiarrak ez, esaten gau, batez be Oñatiarrak, baina bai, egisa da, hori, elkargune moduan Danbakak funtzionaiten dauela, ez? Eta hortik gero sortu lehizke gauzak edo ez, baina, bueno, kasu honetan sortu dira, gaina posten naiz, porque aier txiki-txikitatik ezauketan du Oñatin, eta bere gitarratxu bakin hasi zanetik, eta, bueno, ikustia bere bideetan dabilela posgarrixa da, bai. Ederto, ze importantzia da, ez da, alako proiektuek hasieran babes hori eukitzia, ez? Industria, aipatzen zauen, Furiak, industria baskotan, ez dala erreza, ez da, industriarekin manejetia, ez dakit, zeuek bizitzen dozuen, ondion goiztxo dan edo, industriarekin gora beraren bat eukido zuen, kontau zeikien, eta? Ez, bai, eukido, baina... A ber, nik uste dut ez dakit, nonla bideratu galdera, baina... Apur bat, esan daugien eurak, elkarlana nik uste dela oso importantia, a nivel artistiko, edo zer gauzetan, musika, cine, pintura, berdin da, azkenean, artista ondixak eta estudizo baten badaz, igual, 10 pertsona ditzen abesti bat, bakarrik. Eta hori da, azkenean proiektua da, lana, da industria bat, nik uste dut elbertu dira industria bat, eta egon bidea figura de tiburones, como hay en la industria de los tornillos, porque dago lan, tamales, baina da kapitalismoa, ezin dozu hori ukatu, eta holan izen bida beti, zu aldo zuin, te puedes vender más tu alma o gutxia, baina hori hor egon bida, eta nik uste dut, alzare egon kejeran eta, baina nik uste dut zu izan bizarela bebai inteligentia eta industria hortan dazen kartekin zure jugadietxia. Nik holan pentsetan dute eta nik errespetetan dute nik bebai jentia dauela, adibidez, politizauta dauen musika eta hori egon bidala bebai, baina ni adibidez politika eta me da un perezón que flipas, eta normalian ni jodoten GKS-ko elekuetan, eta berdin jafatia etxepekin atortxura, eta ni uste dut apur bat, ez jauzte da mezkletia artista o artistiko hori con la política, nik uste dut irabazi dauela musikak politikai. Eta hori ez dela nahaztu bihar. Con todos los respetos, jantiak itzan dauela musika politiko, y tiene que haber, obviamente. Baina nire iritzisa da apur bat hori, eta industriai dagokionez hori, apur bat jakin emio zula konbiruten industriak, porque hor dau eta hor egon bidea beti. Ados. Anixek eta horre ipatzen zaben, eta Furiak eta Aiertek, eta baita tatak be, elkarlanaren eta elkarlana eta elkarlan babesaren garrantzia, ezta? Lehen aipatu dozu, zure proiektu berxen, hainbat izen, ezinbesteko edan, jende onarekin, etxean, familia moduan guretu dagotia, ezta?
Bai, totalment, eta gehiago igual bakarlari izan da, ze nik konturatu naz... Fokua zuri begira dagoen. Bai, eta zure ardura da dana, eta zuk zuzenekuetan bai zuk montabiozu showa, zuk bakarrik, eta betetzia azten atoki bat da super saia. Eta orduan zentzu hortan bai egisa da eukitzia laguntza bai showa preparetako edo eta inkluso dana elkarlana bai bideoklipetan, bai musika abestixak sortzeko, azkenean beti esku asko badaz edo iritze gisa badaz, beti hobetuko da abestixa eta aberatsagoa izan bada. Zuzenekoak aipatu dituzu. Bai. Zuzenekoa zela prestatzen die, ulertzen dut, nik nire inguruan eta bereziki punk rocka eta rock and rollan taldiek normalien eta ensaiatzerako orduan abestixak ensaiatzen die, zela ejekutau, baina gero zuzenekora zela gertuko garen normalien, ez da ensaiatzen, ez dakit zeuek koreografiak diela, kolaborazioak diela, zela prestatzen die, zuen alako zuzenekuek, eukitzen badabi, zerbait berezirik, nik, nik egisa da, ez dutela emun bez kontzertu mordua. Baina hori egisa da, azten nabil. Ointxe egisa proiektu berrixakin gabitzela apur bat preparetan dugu abestixak, ez dakit, azkenien abestu biot igual, 11 abesti zuzenean. Orduan, nibe azten nabil eta juten azkantuko klasietara, baina egisa askotan nerbisuekin eta holan arnasa kontroletia eta kostau itxen dela. Orduan, abestixetan saiatzen gare jartzen, zati batzuk igual altutxu hau nibe bai deskantzetako momentu bat arnaz hartzeko, hori dana izten dugu programauta, nire kasuan Logi Pro dela erabiltzaten programa. Eta jartzen dugu, abesti bakoitza niri onduen etortze jaten moduan, edo niri interese jaten moduan. Tonu aldetik, bai. Edo, atzeko hauetzak bai altu hau. Apur bat, hori guztetan jat, eukitzia ondo zehaztuta, eta, hori behin editetan dozunean, bai jarraitzozu eta ensaieta oso beti holan. Orduen da, behin itxia hori eta ez da. Eta gero beste alde batetik, mugimenduak eta bai hasina zensaietan bai, porque azkenien hori zautena, konturatzenaz, zu bakarrik ez da berdina, etxepekin junazenetan, sentirutenaz aparte, superbabestuta, gainera euraibe kriston showa muten daue, karo, nik ez dute muten olako showa, bez? Eta orduen, en plan, gurot bebai emun showa, igual beste modu batera, eta orduen hasinaz igual sartzen algunos pasos, sin más, baina poliki-poliki junguna sobetzen, eta hori bai laguntzak eme bai. Ados. Eta zure kasuan, zuzenekuak? Gu, ni ontxe, indotenetik diskoa sartu gitarria, Delbal, eta pianoa bai. Eta apur bat ezaien izan da a nivel técnico, porque así naz, con técnico de luces, técnico de sonido, apur bat hori da zaiena, eta gero lo que es ensayar como tal, ejecutar el show, itzen dugu bakoitzak bere etxean, nik daukote showa grabauta dana, eta jartzen dugu kaskuak nire etxean, eta bestu itzen dugu. Azkenian ja, egon gitzen bere egunean, a principio de show eta egon gitzen horre indauien horre aretuen justo Zaldibar parian dauen. Juan Arzamendi horre aretuan justo gartza horre irakaslia eta ongitzen hor, suerte, menos mal, eskerrik asko Arzamendi. Ez dakiz garingo, porque vamos, salkogun, más parafernalias, que si emaisa, que si 50.000 cables. Mila tramankulo. Eta lehen gazen eotxuta fatzia con un rack y ordenador y a silbar, eta ontxe, claro, que si lengonien egon Barcelonan, eta, enbeste material dauko, hostia, hay que volver a de antes. Ahí está. Baina hori, apuru bakoitza beria, ensaietan dau, eta, a nivel hori koreografias, eta hori, lo suyo da, aukitzia zure showa super ondo guionizauta, eta noiz esatiaz nemun eskerrak, noiz sin berba, noiz dana, porque holan asko modu hau, eta esto zuen muten eskerrak 15.000 aldiz, que azkenean igual dice, hostia, igual me he repetido mucho, hori da lo suyo, baina gero el feeling público te puede ganar, lo suyo, izatia fatia con lo tuyo, super enfocado, baina, nik uste bai, depende de lekua eta dana, zuzenekoari behitxu hori da, pues lo bonito un poco, bai.
Bale, oraintxe, meloitxo bat, galderatxo bat inbier dut, hau nire esjakintasunetik ere bai, autotunea, bai, autotunearen inguruko, nik entzudotelako, nire inguruan, autotunea, ahotsa horren beste, ez dakitan aldatzea, desitxuratzea, ulertzen duzuek autotunea, erremintxa bat moduan ulertzen duzue, autotune barik egongo litzake musika urbanorik? Bai. Ba, ez da, posible da, ezakitasunetik galdetu. Bai, a ver, autotunia egon da beti, quiero decir, Lady Gaga, vindara 15 urte, uste que estuizuan hacía ahí una voz angelical, pues seguro que pilla el melodyne, pi, ya está. Hori beti egon da, ontxe plazaratu inda eta ikusin dau gentiak, eta da apur bat, pues, no sé si envidia o baina da erremintza bat, eta azkenean ez zautena, azkenean zuk ikusi hor zekarta da zen, eta zerekin aldozunin zure gauza, eta nik uste dute kritiketia da errezena, da errezena, eta baina gero nik ezagutu da jente asko, hasi dela full rapero, eta no rapero, rockero da, igual, eta gero ikusi dago autotunia, eta hostia, igual, no está tan mal, Eta hori basau da, y es innegable. Eta nik uste dute ezin dara izan hain nazi a nivel de autotune ya no me gusta, no, tío. Entzun, igual no te gusta, vale, baina no por el autotune, no, gusteta. Bai, no sé, zabaltzea. Ederto, jarraituko dugu Furiarekin eta Aiertekin, entzun dugu, zelan elkar ezagutu ziren, eta danbakako ezinbesteko lana zauen, baina guazen jakitxera orain bertan zer daukien esku artean. Bakoitza dituzue zuen proiektuak, bale? Bakoitzaren proiektuan sartuko gare, naiz eta batak bestean eragin dauen. Ultra, hoxe da. Azkeneko bilduma, eta elkarrizketa honetan eta benetan eskatzen dutzu euskeraz egiten eta zoriondu egingo ezaitxu bide batez, adibidez, euskerak badauka pixua eta, entzun dutut esaten hori erabaki politiko bat izan dela. Ultra nire 5. diskoa da, 8 abesti dauko, bai euskararen presentzia dago, hau da, feminismoa beti danik, baina oin euskara lehen baino gehiago. Esan behar dut, hemen arrasaten bizitzea hori asko lagundu dut, bai. Eta oso eskertuta nago arrasateko jendeari, hor barruan de alguna manera sentitu naz oso ondo, edo oso eroso, edo ez dakit zelan esan. Eta hor gertatzearren, sentitzen dut horregatik aldodan egin, adibidez ziertzoa, abesti hori. Ze hori aukera eman dit beste lekutik nire euskal identitateari buruz pentsatzea. Benetan arrasateko lagunei oso eskertuta nago, eta esan nahi dut hemen. Gustora zaz lanakin? Bai, oso pozik nau, da nire disko gustokoena, igual. Hori beti esaten, no? Baina oso pozik nau, egia esan, hori, nire posizionamiento politikoak beti daude horre erdixan, eta hori euskaraz egitea, como que el que me faltaba, no? Porque nik euskara daraman txikitatik, baina con problemitas y con dificultades. Orduan, hori. Eta diskontan, Aiertekin daukote kolaborazio bat, ditzen dela Pobre cancioncita mía. Oso berezia abesti horiz. Estaba en mi cabeza de una manera que pentsatu nuen imposiblea dela, eta Aiertekin gertatu zen. Josu Furia, hau da, disko honetan bereziki zer esaten den, baino zelan esaten denari, zelan erakusten denari, jarri dutzezula, emundutzezula, pixua. Bai, nik beti jartzen dut indarra barruko gauzietan, ez? En el contenido. Ados. Baina diskontan, bebai dau, bebai jarri dut indar hori forman.
eske nahi dut nik egiten dizut zuri opari bat, baina nahi dut jarri be, kanpoko hori, politxa be bai. Baina zure proiektuak, be basabitz, dagoeneko ja kantuen batzuk argitaratu dituzu, eta aurreko danbakari ez da, referentzia ingo dutzagu berriz be, publikoaren zarisa irabazi zeuen, omen ala behar kantuaren bideoklipa egin zeben. 3 kantu dakote kaleratuta somateka izango dan bildumarako. Eta hori, abizenak dekitan da, abizenak autodefentsa eta omen ala behar. Eta eukidot plazera bai publikoan sarixaz omen ala beharren bideoklipa grabo balizateko, eta azken hontan bestixa eta bideoklipa partekaketako Latz Salvadorrekin izan asko gozatu dut. Eta bilduma puska bat azaltziaren gainetik, somateka da teorialari queer feminista baten kontzeptu bat, eta da berez bilduma politiko biziduna deiketan da. Eta puska bat sorkuntza hortioia, ez? Sorkuntza deforme, aldakor, mutante baten inguruan, ikusten ebolako sortzia bestik, osaketan dauen, diska osaketan dauen sortzia bestixak, zialako borroka kantuak, etxipen kantuak, nere sujetuan eragin eben inguruko jenteari datzitako kantuak, orain ikusten eben zala, agentzia zino berri bat edo, ez? Baita bat ez be, disforia oinarritutakoa, eta ez disforia 8.000 modutara, osea, 8.000 modutara estratifikauta, ez? Hori beti kontraesan horretan, zuk ez, ontsa justo nereak esan dagoena narira, zela, euskaran parte sentitzetik, ez? Euskararen baitan borroka itera aukera muten otzan modu berian, ez? Zela, disiplinamenduzko eta normalizazioarako teknika pila bat, konfigurazioaz lortu zeken zuk alduntze hori eta bilduma baten sorkuntza hori. Baina gero, hemen importantia zer da, jende aurrian aurkeztia, eta ez bakarrik halako ekimenetan izan elkarrizketa edo izan reportajiak, hau da, zuzenekoan. Horretarako, aukerari... Ziko gara horrian? Urtarrian. Urtarrian, siempre konpondu dagoa. Urtarrian hasiko gara, aurkezpenarekin, eta oraindik ezin dut esan eta hori, baina ja, bai. Ez da bakarrik, porque estamos aquí, baina te lo juro que nere goguak daude arrasaten erakusteko. Berezia da arrasatez, ni lehenengo aldiz hemen egon nintzela, da kulturren abesten. Baina orain, arazo bat daukot, ze oin arrasatekoa naz, eta orduan ezin dut egon hor. Aider zuzenan ikusten dozu. Uste dut, betiko mugura espazioan araberakoa da. Gurote lehenengo baita esan, ustotela Euskal Herri izan betiko mugura berriro gauzela harreman komplejo baten horretan bebaiz, mainstream eta kontrakultura edo espazio autogestionauan eta estena batzutan likidua da, edo behintzat taldiak ez da usain kategorizazio firmetan kokatuta ez. Aldi berian, evidentemente dau estena autogestiono bat super jartxua. Eta uste dutena horregatik, mainstreamian eta sala batutan eta ez da buena edo zenbait, ez da komunikabidetan eta ez da nagongo izango da, ez hainbeste estilo kontu batatik ez ez, sino aldaketarako gogoak indauen jentia edo ez. Ustot estiluan eta lehen esan dako hau ez, kategorizazioan idana diala, simplemente bere atzian eskutaketan dagoen zeo dela, haber benetan impactu politikoa konta molestakin dagoen edo ez. Zer publikoa badau? Nire ustez batzutan badau, ezak izelan esan hau, eta zelan azaldu euskeraz, agia esan. Pero siento que a veces hace falta más posicionamiento político también del público para según qué propuestas. Porque estamos muy acostumbradas a sostener propuestas muy masculinizadas, heteronormales, por muy alternativas que sean o muy contracultura que sean, pero no sé si es tan contracultura, ¿no? 5 tíos gritando, heteradas, nietako ez.
netako kontrakultura da hiert, eta beste gauza batzuk, bai. Nik uste dut badala estiloakin lotutako zehoz, uste dutela kategorizau diala estilo konkretu batzuk, errebelde o... Ados? Ez dakit zer esplikau, como iraultzaile moura, simplemente, gabitziken berba, ez dakit zer esplikau, aldaketa estetiko batzun inguruan, oiu bin autotunia erabili kopla kantau edo oso importantia daure genealogia aztertzea eta bar, baina gero benetan ze esaten dozun da, nik uste dut. Ze esaten dozun eta ze esaten dozun horren baitan ulertuta ez dala bakarrik hitz joko berbala, oza, dala ze hor puzten dozun, ze espaziotan zauzen, ze espaziotan ez zauzen, zeintzu da zuen lagunak, zeintzuk ez, hori dana, eta hori dala benetan kontrakultura, ez? Eta batez be, hori, sistema zapaltzaile oron aurkako arte sorkuntza ikia eta herrixan dako. Nietako adibidez, irati taberna beti izan da etxe eta leku irekita. Nire gauziak hor jartzeko eta oso arropatuta sentitzen dut beti hor. Eta beti daukot goguak hor bueltatzeko. Osea, arrasaten niretako bai daude lekuak. Plazerra. Hortxe, Aiert eta Furia, kontrakultura hitz egiten, baita euskararen presentziaz, eta hemendik zorindu nahiko nuke publikokin, ere aloron La Furia euskeraz indauen elenko elkarrizketa ez bada izen elenkoetareko izan dalako, eta sekulako alegin eta ederto indauelako, zorionak nire askerrik asko, eta euskararen presentziatik hasiko naz, izen be, zeuen proiektuetan euskarak badauko euki, ez da, presentzia, ez da, nixe? Bai, nik itxen duten gehixena euskeraz da, gero abestixago bai itxen ditut erderaz, baina orokorrian gehixen bat euskeraz, eta egizazan nik itxot natural urtetze jaten hizkuntzan, uste dut bai garrantzitsua dela musika urbanuan euskararen presentzia egotia, azkenian bai gaztiek asko entzuten dauen musika estilo bat dalako, generoak dielako, eta ez badago euskeraz, ez daukielako aukera hori ez. Eta bai uste dut, inbiko zala igual lana, ez dakit zeinek, ez dakit komunikabideek, ez dakit zeinek inbiko zalen lana, baina apur bat bultzatzeko musika urbanua euskeraz itxia, ze askotan, ni txikitan inoz ez dut entzun musika urbanua. Orduan bai aljatin nausixauan azenian, apur bat arrotza edo arrarua, derrepente musika urbanua euskeraz, en plan, jendeak, gaztiek entzuten dauenek, 20 urteko jendeak eta entzuten dauenak musika urbano orokorrian erderaz entzuten dago, eta euskeraz orokorrian askok ez dago kontsumitzen, igual ez da zelako itxuta, ez dakit da, como reflexio bat indotena. Eta referentzia behar dilako euskeraz, ez da? Bai, hori da, total. Tata, zure kasuan, zera sortzen duzu, 6 hizkuntzatan? Niri, urteten jaten, azkenean nik ez da pentsetan, jo que se, justo adibidez, nire abestirik famosuena da Zuratzeti dela euskeraz dana, baina guk ez gauen hori abestiza pentsetan, perfecto, las naz, zonetako gudanetan, nik uste dut, aurkitzen bozula hori ez da lorten bihar, ez da jo bihar, como tiene que pegarla el tema, eta ni justo, ni hitz egin behar badote holan, aldotik euskeraz, hemen indote modua, baina eukitzen botu konversazio serizo bat, kieraz ono noi erderara, holan, ez dakit. Horri diezure izan. Horrek izo porra be, baina bai, eta dauz importantia euskera eta euskeraz itxia musikia, baina nik uste dut be bai, ez da obligo bihar, hemen guaiz izateagatxik ja, euskera zinbiozu, si no eres un puto español, no, tío, fenian eta nik uste be bai, Durango kasokan emon diela konturatu diela hortaz, ja, urtean, ja, azeptau daue, gu moduko gentiak eta gu ni Etxepe, Etxepe igual, gure musika ditzen itzen gaztiak ez da huiela itzen, dan euskeraz, ez dan erderaz, eta igual sartzen dago ingleses, frantseses... Edo abesti berien euskara eta erdera, ez? O greko-romano, sabes, baina... Eta hori emundi konturatu diez, eta
eta ni postenaz, la verdad, porque hori da, pues, que han dado una vuelta, eta azkenian zenik, porque, claro, ni noie presentetan barrezka, eta eskatu zuztien letria, eta, Durango Gerediaga elkarteak. Eta eukibidau, 130 euskeraz, eukibidau. Eta... Betetzen dago balditza hori. Betetzen zauen, baina, claro, marra gorri bada, ez? Osa, neri imaginau, ez dut ustiela, ez diozu fan diskua presentetan. Eta orduan ez naz euskal kulturako parte. Es un poco contradictorio, ¿es? Porque da algo que no puedes negar. O sea, claro, bagarela eta gaz herriko txosnetan, eta gaz bultatzen hau dana, eta nik, postasunez ikusi dut, emun dauela bueltatxo bat, eta gustot, doiara bide poligoa. Nik adibidez bai, ahotsenean abestu binauen, eta zelan lehentasuna mutotzi proiektu dana euskeraz daukien jentia. Una euskeraz izan behar nahi. Ez dakit. Igual ni ez nahiz izan, Proiektu horrek, euneko euskeraz daukienak lehentasuna daukia ahotsenearako. Hori da, eta nik adibidez, printzipioz ahotsenean abestu binauen, baina eta egisa da nire proiektuan, eske geixena da euskeraz. Dago abestiat erderaz dana, abestiak geixena da, osea, abesti asko isa osorik da euskeraz, eta gero komentarizio batzuk erderaz itxot, baina, eta horregatik ez dut euki behar, nauen la lista de espera, baina ez dut euki behar aukeria ahotsenan abesteko. Egisa da bai, Durangoko azoka inzala euskarazko kultura bultzatzeko, eso asientamos ahí, hori, helburua zan hori, da hori, obviamente. Eta hori ez da... Euskal kulturak euskaraz ezen behar duela, ezinbestean, baina malgutasun gehiago. Euskaraz indako obra artistikoak bultatzeko dela, ez? Durango osoko gure uste dut, Eta, baina, bueno, que hayan txau patraz, eta, bueno, aceptau indaui. Pero es que gaur egun dauzela gauza oindala 10 urte zasenak, eta holan da, eta nik uste dut amaldau inbidiela, mendik 10 urtetara igual, ez dakiz eba sauka da, baina ez da izango iguala, seguro. Egokito bien behar, ez da gizartearen beharretara. Aipatu da bi, Aiartek eta Furia kontrakulturaren gaia, eta nahiko neuke laburrean badabe, denbora aurrera doielako, kontrakulturaren gaixa edo meloia edo dana dalakoat onatara, eta inigo zuretako galdera, zela ulertu zuzuk kontrakultura? Zer da kontrakultura zuretzat? Gaixa bala, zenba minutu daku. Ez dauku zorrotza, baina izan alik eta labura. Bueno, kontrakultura hitzak berak esaten dago, ez? Osea, kultura baten kontra sortzen dan zerbait moduan, ulertuko nekenik, kulturan historian ziar, etengabe dabiz sortzen, lehen esan duna, ez? Korronte berrixak, estilo berrixak, eta nik uste dut, momentu hortan injarrian dauen kultura hegemoniko hori kolokan jarten dauen, edozein adierazpide izan lekela, ez? Izan leke apropos horren kontra sortutako zerbait, edo naturalki sortu dana, eta kultura hegemoniko hori, ez dakit, zelabait erasotua sentitia, ez? Ez dakit, ez da erresa, Ez da erresa, eta hor bakoitzak bere irakurketin goda, ez dakit, ze irakurketara ematen zuen kontrakulturaren inguruan, anixe? Bai, nik uste eta kontrakultura badala itxia musika urbanua euskeraz, dala hizkuntza minoritario bat azkenian, eta hizkuntza zapaldu bat izan dena, eta musika urbanua euskeraz itxia pentsagat kontrakultura. Ados. Tata, zuk baukotzolan definiziorik, ekarpenik egiteko edo? Bai, nik uste eta apur bat lo que amenace apur bat o que cause apur bat hor beldurra a la sociedad, a los altos, ¿no? Que se pongan un poco nerviosos, esta autoridad apur bat. Hortik ekiko leuke. Ederto, hor motz-motzien itxiko dugu, ezin dugu eta astu, bihar, Tanbakaren laugarren gau eukiko dugula, guazen ikustera, bihar seminarixoko oholtzan, zemenu eukiko dugu. Ondare gare, Arrasateko taldea, hemen sortua, 2022an. Eta, bueno, pixkat rock alorrean murgiltzen gare. Taldia sortu zen, hasi nintzen ni, oindala, 3-4 urte hor konposaketekin eta kantuak sortzen, eta konbenta honetan ikiz, lagun horiei. Eta, anima hoin zen, eta segio eginen bio batera. Eta gero ja 2023an bateatu inzien Pran eta Enrique.
musika azkenien, niretako espresatzeko modu bat. Eta horrekin batera bizitza guztixan oso barnerauta eukidoten zehose izan da, eta inkulka induztiena, eta pixkat horrexegatik. Espero dugu, kontzertu holan politx bat izatea, dano dizutetako, danok ondo pasatzeko, gu ilusio handikin hartuko zehose da, eta pretensio barik disfrutatzea, eta pixkat gu ezagutzera ematea. Nire proiektuen izena Maider Mimi da. Aspalditik aukidot buruen eta abesti gehienak aspalditik nauken sortute, baina onjala hilabete gutxi hasi nintzen jente aurrien aurkezten eta aurrera tateko prest nau. Eta ze estilo, galdera zaila da erantzuten, hainbat estilo nahasten ditut, batzutan abesti berdinan barruen estilo desberdinak sartzen die, eta batez be gehiago estilo rockeru, lasaixe baino, baina hainbat gauzakin esperimentatu dut. Kontuatu nintzen musikan orokorrien utxune bat dauela, gai garrantzitsu dexenten inguruen ez da olaino berbaiken, hainbat gai neuzken buruen garrantzitsuek zienak, nik zelabait mundue beste modu batera ikusten dut, edo pertsona asko daz, euren hitzak inon erreflejauta ikusten ez dituztenak, eta azken inguruan neure burua eta pertsona horrei hitza emutie, eta abestixen bidez apur bat garrantzitsu ikusten dituten ideiak transmitirutie. Hasieran hasi nintzen hitzaldixek eta emuten, baina gero ikusi nauen hitzaldixetan jentie aspertu jendala, eta hurrengo egunien ez dala esebeta sakordaitzen. Musiki ezin nahikena da, jentiei disfrutau erain, eta gainera abestixek buruen gehaketan bajatie, hurrengo egunien akorda bengo die. Nire burue ezagutzera emutiez, onjala gutxi hasi nintzen nire abestixek jente aurrien aurkezten, gaina izen da oso sesio motzetan, eta aukera gutxi aukitut jente aurrien aurkezteko, leku gutxitan, ikuste dut ondela gutxi hasi garen danoi berdina basta jakule, ez daukauela aukera askoik gure lan aurkezteko, eta ikuste dut aukera bat boruen, nire buru ezagutzera emuteko publikue eukiko, gero grabazioan jentik ikusi daixen, aldatetik hori. Eta bestalde batetik, apurralden esan dutena, hainbat mezu dauzket transmitirutie gure itutenak, eta musikan bidez transmitiru neike, edo nire abestixekin jenti pentsau eran neike ero informazio bat emun. Hace tiempo que estoy mejor. Taldea berez sortu zen, proiektua beraz izan urtarrien hasi ditzen, eta hasiera baten, intentzioa zen 2 abesti bakarrik ateratia, baina azkenien gustau jakune zelako roilua urten zen, ez? Abesti horreitan, eta taldian roio ono zauenez, erabaki gauen taldiakin aurrera jarraiketia gaur egunera arte. Hasiera baten ni bakarrik nakon talde bat exokin, eta utxen gaben hori trap o ez dakit zelan gauza modernoak ez dakitzu, eta live session batzuk itxeko asmoa naukon, eta peiokin nauen berba, eta hori berak esan dauena. Live sessionak ingauen, ez dakiz zer, eta hori, gure artien energia oso guapo bat hartu gauen, eta esan dugu, jazta, honekin aurrera. Eta nolazteko apurtxo bat punka. Hori da, apur bat izan, Markelek proposatu zuzkunien adibidez formatua zein izango esan, ez berak esate zauen, azkenean beti txikitatik punka jaso izan dago etxetik, eta bai kalien beste estilo batzuk ero janditzu, eta bixema bat traparo izan bere estiloa. Orduen, nola bai gure zauela bixen arteko fusiño bat itxia, eta hortan gabitz, apur bat, fusiño hori abertzelan urteten den, eta gauza berrixak probatza. Esango neuken betidanik ibili nazela murgildutan musika munduan, bai txikitxotatik instrumentuak ezintzen ditik joten, oso gaztarotik auki gauen gube bai talde bat, deskarga ditzen zana, da eska talde bat zan.
Eta ez dela igual lehengo aldizea besta elkartu garela musika sortzeko, ez? Baizik, eta aurretik datorren zerbait dela, eta bueno, nik uste dut mundu hortatik beti danik ibili izan garelako, eta gustuko daudelako. Nik antzera, nik aitzak txiki nintzen nien bateriz bat arrela zuzten, eta bateriz joten dut ontsaia gutxi hau, baina 5 urtetatik, eta horraz izan nire musikakin harremana, eta hori Junenekin taldiak eduki gauen, eta gero abesten hasi nintzen nien, ez dakit zer berriz izan zen nik bateriz egoten hauen, eta atzen egoten nintzen beti, da ontsa otra perspektiba. Baina oso guap, beti da ningu. Nik uste dut danbaka berezia izango dela, bai, ez? Guretzat behintzat, talde bezala, oin arte ez dugu euki aukera besta igual talde osua jotzeko aukera, baizik eta bi abesti bakarrik euki izen ditugulako atarata, baina, baditugu ja kantu batzuk preparauta, eta, disko bai atarateko intentzioak ingabitz, eta, behintzat izango dela guretako berezia, baizik eta talde moduan danok joteko aukera eukiko goelako, eta hor ikusiko dela bai bere fruitua zein zen da. Euki gauen kontzertu bat Portasoletan, eta saietan dugu kuartelien, ez dakitzu, eta dauko kanpoko batia eta gero gure lokaleko batia. Eta Jose Librero naia dela guzilu DJ, ez dakiz zer, eta zauen atia itxita, zuen apurtuta. Eta jarra izan urduri, ez dakiz ezin zauen. Karo, itxi hauen inierrak barruen, eta atia zauen itxita, eta, karo, giltzak ez zauen ondo zabalketan, zauen aprobatu ustela. Eta desmadra gure zan, urdo urduri jarri zan, eta atia bota zan ondoreza. Eta hondi banda batia hori, apurtuta hondi. Arrela benbio, hondi okan. Hondi okan pandemia. Gure kontu. Esan bezala gu bana taldia gare, 2021an sortu ginen, pandemia hostien. Batez be, junta ginenago kuadriakoak eta uste ginen momentu hona salako gure artean musika azten itxeko, eta 2021atik gabitz lanean, eta gure estilua izango izan batez be, eska, apur bat rock sartuta, punk sinfoniko ditutzuna, eta hori izango izan batez be. Ondo pasetako, ez? Hori gure helburu. Justo kointziten da danok izan garela betianik musika saliak, joten, entzuten, baina inoiz ez dugu horan grupo bat, eta bastante diferentia gare. Azkenean aixiak kontonatuta eta gitarrak eta apur bat, hasieran apur bat altzaien jakun danok lotzia apur bat, baina aixa esan gure helburu... Kuadriakoek elkartu, ondo pasau, barra batzu gonta eta hori. Hildo beretik apur bat, ez? Gerturatzia batez gure lagunak eta ingurukuak, danok ondo pasetako eta gure musika erakusteko, eta aparte hori, gainontzeko jentiaz gaitxuna sautzen eta hola bai, hori gure musikia euri eskaini erakutzi eta aber gustuko daukien, ez? Bisibilitatea, ez? Bakigu leku oso ona dela eta aukera oso ona dela guretako, muteko apur bat plazaratzeko gure musikia, orduan aprobetxa binko. Batzu, Adibidez, Leoko kontzertuan, ez? Gaztetxein jo ginula, justo izen zan pandemia irik izanean, lotu ginen kontzertu bat gaztetxean, aurkezpen kontzertu bat, eta entre urduritasuna, lehelo kontzertua zala, justo munduanak zakola kriston juergagu eta holan, apur bat eskuta dihun jakun, bai guri eta bai publikuai, eta nik adibidez bisoka apurtu nagoen kontzertuen. Utsi ginen gaztetxean Platano zeteta. Hori, Platano. Normalian grupo baten lehelo kontzertu izaten da, goten dien 4 pertsona edo, eta gure kontzertuan junto zien 300 pertsona. Ez zaulego ez gehiago bitxeko monduan. Nos bino agranda. Musikaldetik ez dakit oso ondo urten zan, baina behintzet hori, anekdota aldetik... Ez da ulotu gero hainbeste publiko. Normalien, basikoa da, baina normalien afalbestean izaten daranez, patxarantxo bat eraten du dago batera, eta... Eguixoak entzeko, bai. Baina, ez dela hartuko lan. Hori izan zen.
Hortxe, Bixar Bergarako seminarixoako holtzan eukiko ditugun lautaldiak, azken kanporaketa izango da, gero epaimaiak aukeratuko dau, urtarrien 17ko finalan dira 3 talde sailkatzen dien, inigo zuke danbakaren inguruan hitz egin dugu zurekin. Anixe, ze iritzi auketzu danbakan inguruen? Bakitzu anaiak eta etxepek eta dela 2 urte parte hartu zabiela, ze iritzi auketzu? Jo, nik uste dut oso garrantzitsua dela Debagoienan egotia olako erakuslegio bat, eukitzeko bai Debagoienan da zen talde ezberdinek aukera euren proiektuak ezagutarazteko, ze bestela hori arrasaten gazenek ezautzago arrasatekoa, baina seguramente Bergaran edo ez dakit oinatin dabitzen ditzen ez dugu hainbeste ezagutzen. Eta orduen lehiaketaren sariaz aparte, uste dute oso aberasgarria dela eta jakitxia apurba zera bian itzen jentia gure rixetan. Oso, ondo. Tata? Bai, dara hori, iniziatiba de puta madre, gainera, hori, dirua bideratzia olako gauzetan eri, ilusioa ondizia egiten jat, zamutu dozta, eta gisa izan, niego nintzen dela 2 urte uste dut ikusten, eta oso ondo dan antolatuta, ez dakit, infrastruktura dana, dau oso ondo inda, ez da, que se hace por hacer, ez dau oso ondo inda, eta dau, seguro que zu jakingo zu lan asko atzetik, jentia ikusten da, itzen da belago guaz. A nivel zuek lan itxatu zuen jentia, grupua doi ezela super gustora, normalian igual ez da zoitxuta joten a ese nivel de sonido, de equipo, de todo, eta emutia horre aukera oso ondo. Ederto, hortxe bukatuko dugu, tapaka gara imutako lora horrekin, eskertzen diela, lora horreik, eskerrik asko Inigo. Bai, zeuei. Eskerrik asko Tata, eskerrik asko Anixe, plazera ondixe izen da, eta zeuek ikusentzuliok, urrengo saio arte, nola ez dugu bukatuko, 2022an, danbakaren barruan, arrasateko etxepetaldiak emun zauen eman aldixakin. Ordura arte. Shukran dator, berberatzen duguna, Ai, esos txiri, guapetones. Elita fane, Elita fane. Esto te ikusten ezagure jente artian, esto te inorik azurrina unerian. Egualdera omen goaz, txoriekin Afrikara noa. Ordu bitan atzerrira bidaia, potxikun diru bariko inoiz doa. Zunora zoaz, piraten bizitza otiakin banoa. Udara hor, zoa piztu do. Ingurun dantzan izaldiz dira urgioz. Udara hor, zoa piztu do. Ingurun dantzan izaldiz dira urgioz. Jantziko utxilak hemen ez da bikinit, te apurua gozatzeko uste usainarekin. Eguzkitan ere gare begiak itxuetik, bide emandako janean galdunaz berriz. Arroguarenaz, gili-gilia sentitzen zurekin izketan. Esrastu zarena, areietan botata izarrei berbetan. Udara hor, zoa piztu do. Ingurun dantzan izardiz dira guioz. Udara hor, zoa piztu do. Zoa piztu dantzan izardiz dira guioz. Eguzka aurpegian, goza xabelian. Bidaiaren hasiera usaintzen da irian. Kalian dantzan lotzatzian utzi do. Ego aldetik indagoetan, altxorraren bila zurin nago zain. Basamortuko hasiz baten atzean, zeruan kalimak dana estaltzen da. Arki hori batek inguratzen hau. Erakutsi zazu bidea dudartian, galdutan nabilela batzutan nora ezian. Eguzkia sartzen gure aurrian, izkiak izutatzen are azpian. Shukran, eskerrik asko dano etortzeagatik. Ez dut ikusten ezagune jende artian, no ez dut inorik atzurien aunirian. Egualdera omen goaz, txoriekin Afrikara noa. Ordu bitan atzerrira bidaia, poxikun diru bariko inoiz doa.
zurera zoaz, piraten bizitza gotiak imanoa. Udara hor, soa piztu do, ingurun dantzan izardiz dira guioz. Udara hor, soa piztu do, ingurun dantzan izardiz dira guioz. Vale, eskerrik asko, berutzen da gila apurua. Vale.